horiek menperatu zituzten, eta espainolek egin zuten imperio berri bat. Nueva España delakoa. Hasiera batean, eta hau interesgarria da, hasiera batean espainolek gezurra dirudi orain, baina erabaki zuten zurrena izango zela azteken hizkuntza imperial hori, nahuatl hori, hartzea beraien imperio berria, Nueva España imperioaren hizkuntza nagusi ofizial bezala. Eta hasi ziren zabaltzen hizkuntza hori. Gero handik pixka batera, norbatek pentsatu zuen berriro, eta baso ez. Beste idea hori bat daukagu, gaztelania izango da. Baina garai batean nahuatl izan zen, eta horregatik dokumentu asko idatzi ziren hizkuntza horretan, hizkuntza hori aspalditik ikertu zen, gramatikak eta esteriak egin ziren, eta Amerika guztietako hizkuntza indigena guztietatik ezagunena da nahuatl hori, baina garaiatakoa batez ere, nahuatl klasikoa deitzen dena. Orduan, nahuatl eta nahuatl, El Salvadorko nahuatl, zer harreman daukate. Bueno, esan bezala, nahuatl izan zen duela 5 mende hizkuntza imperiala, eta pipil direlakoak berriz duela 1000 urte edo gehiago Ertamerikaraz abiatu ziren, orduan askoz lehenago. Beraz, horiek ez dira aztekak. Pipilek jatorri bereko hizkuntza zuten, baina nola urrundu ziren geografikoki, aparte gelditu ziren. Eta denborarekin hasi ziren elkarrengandik urruntzen. Eta, aztu zait gauza bat, funtzionatzen dira natzero bateko. Nuntzan? Hemen. Aztu zait, hemen esatea, zona gorri hori dela nahuatl hizkuntzarena, eta gero ikusi izakit ikusten da, baina hor behan punto gorri txiki hori. Hori da gure nahuatl. Orduan pipil horiek zer edo nor ziren. Pipil hitza erabiltzen dugu Ertamerikara joan zen herri hori izendatzeko. Pipil izena berez exonimo bat da. Horrek esan ez da exonimo bat. Exonimo bat da ex-onimo, griegos ex da campo, eta onimo izen. Exonimo bat da herri baten izena, baina ez herri horrek bere buruarentzat erabiltzen duen izena, baizik eta kanpokoek herri horrentzat erabiltzen duen izena. Eta adibide bat da Basko. Orduan, euskaldunentzat, euskaldunak dira. Ez dira baskoak. Basko da exonimo bat. Orduan, pipil exonimo bat da, pipilak ez dutelako esaten pipil. Normalean. Batzuk ikatezak esaten, baina ez da normala. Nun eta torroan pipil esatia? Espainiako imperioa jarri zenean Ameriketan, eta ibili zirenean zabaltzen imperio hori herri indigena berriekin topo egiten zuten, eta beraikin komunikatu nahi zuten, eta bakoitzak zuen bere hizkuntza. Eta okurritu zitzaien espainolei nola nahuatl zen lehengo imperioko hizkuntza, beraietako batzuk berekin eramaten bat zituzten non nahi, jakingo zutela beraiekin komunikatzen. Astuz, haiek ezekitela nahuatl eta beraientzat beste kanpoko hizkuntza bat zela.
Baina idea hori zuten eta horrela egin ziren herri konkistatzen eta itzutzaileak esango zuten guk ez dugu ulertzen bere hizkuntza, baina ikasi dezatela gurea. Baina iritsi zirenean gaurko El Salvadorera eta topo egin zutenean pipil horiekin esan zuen, hauek ulertzen ditugu. Hitz egiten dute ia guk bezala, bakarrik pixkat arraro hitz egiten dute. Pixkat gaizki. Orduan, izena jarri zieten, pipilen hizkuntzari jarri zuten mexicano corrupto. Baina zergatik pipil, bi teoria daude. Bat, da, nabatera hizkuntzan pipil hitzak esan nahi du mutiko. Orduan, teoria bat da, esan zuten eta hau idatzita dago. Esan zutela itzutzaile horiek, hauek gure hizkuntza hitz egin dute, baina umeak bezala hitz egiten dute. Eta beste teoria gero saldu nahi izan dena, da ezke pipilak gizarte aurreratuago bat zuten inguruko indigene baino, eta orduan horiek ziren nobleak bezala, eta orduan printze batzuk bezala ziren haiek. Erregaren mutikoa printzea deitzen da. Bueno, niri uste zait hori, erramanteko baten ametsa, baina dena den kontua da pipilek ez dutela esaten pipil. Galdetzen diotenean zer zerate, edo hitz egiten direnean nagoatez, eba esaten dute zer eta hemen. Zer da hori, gu bezalako bat, aipatu gabe izenik. Edo tukniuan, horrek esan nahi du gurean nahiarebak, ez dute pipil esaten. Beste galdera bat da, nahuat hizkuntzaren izena. Bueno, ikusten konturatu zaretenez, nahuat oso antzekoa da, arrazo historikoen gatik. Enbor bereko hizkuntzak dira. Baina berriro ere, pipiliek ez dute esaten nahuat askotan, esan dezakete, baina askoz gehiagotan ez dute hizkuntzaren izenik aipatzen. Eta esatute gentitaretzat, zer esan nahi du horrek, mintzatzen daren modua. Gaur ikusten dugu zergatik izan daiteken hori. Espainolez, kastelaniaz, nola esaten da hizkuntza horren izena. Nahuatetik hartu dute eta gaur egun El Salvadorren normalian nahuat esaten dute, bakarrik kastelaniaren ortografia. Badago modu zarrago batzuk esaten zuten nahuate. Hori gauza bera da, baina pixka bat gehiago egokituta espainolera. Baina gaur egun zarkituta bezala sentitzen da, nahiko antzekoa da hemen bazkuente esaten bada, balden esaten zen hori, eta ulertzen dugu, baina gaur egun gehienok ez dugu izena horrela esaten. Eta gero batzuk han esartzen dute, konfunditzen dira, eta pentsatzen dute, norbait astu zailo edea jartzea, eta mesede bezala ipintzen ditute edea, eta hori askotan detatzen zaigu, eta hori ez da egia. Inglesez nola esango dugu, nik uste dut logikoena da, dela atzean nahuat izan eta inglesez nahuat ipintzea. Akademikoen artean, batzuek zaie gustatzen asko nahuat esatea, igual pentsatzen dutelako jendeak konfundituko dela eta pentsatuko dutela Mexikokoak girela. Eta orduan badago beste ohitura bat esateko pipil hizkuntza. Baina pipil ez da inoiz izan benetan hizkuntzaren izan. Orduan, zalantzan daukat. Euskeraz, nola esan beharko genuke? Nik pentsatzen dut, edo nahuat hizkuntza esango dugu, edo nahuakera. Aurrera, orduan. Hizkuntza horren historia. Hau da den ikusi dugun mapa. Esaten dut espainolak iritsi zirenean, berdez markatuta dagoen erremu hori izan zela nahuatelaren, izan zela
El Señoría de Cuscatlán izeneko, edo nahuatelaz Cuscatan esango genuke, ze Cuscatlan hori izan ditzateke nahuatl hizkuntza, nahuatelaz Cuscatan. Estatu bezalako bat zela eta hizkuntza, eta norbait hau nik kopiatu dut Wikipediatik, Wikipedian norbatek jarri du. Official language, nahuatl. Eta, bueno, nahiko politela ikustea, noiz baita modela estatu bat official language nahuatl, ez dakit nire zerbait egiten dit. Baina pipilak eta beste indigenak Salvadorren beti egon dira Europatik iritsi ginenetik, zer esango dizuet, ez inoiz aitortu El Salvadorren portuki herri baten estatusa, ez da asko eskutxeako nazio batena. Hortaz, erabiltzen estrategia nortasuna bukatzeko izan da deitzea campesinos. Eta horrela pentsatzen du campesinos ba campesinos. Eufemismo bat ez aitortzeko beste herri bat dela. Oso txiroa da esan bezala El Salvador, baina indigenak beti izan dira txiroanak. Eta Erta Amerika osoan San Salvador da bigarren hiria tamainaz, baina ateratzen hiritik eta indigenak ez dago hirian. Orduan dena abandonatuta dago, ez dago ere kutxorik, ez dago ezer guztiz abandonatuta. Orduan zertatik bizi ziren, edo bizi dira. Tradizionalki baratz batzuetan landatzen zuten, beren artoa, beren babarrunak, beren kalabazak eta horrekin. Eta gero getatu zen beste gauza bat. Lur txiki horiek ere lapurtu zizkieten. Orduan ez zela bego ditu ziren. Eta horrela iristen gara 1922 urtera. Eta orduan getatu zen gauza ikaragarri bat deitzen dena historian La Matanta. Zer getatu zen, lurrik, bizimodurik eta itxaropenik gabe, guztiz apaldurik, urte hartan, etxipenez, campesino direlako horiek hautatu ziren. Eta zer izan zen orduko gobernu militarraren erantzuna akabatzea. Gobernuak eman zuen agindua zen erredu guztiak akabatzeko, baina nor ziren erredunak? Honela defenditu zituzten. Indigenen jaskera erabatzen zutena eta nahuatelaz hitz egiten zuten. Uste da, 30.000 campesino eratziren urte hartan edo inguruan. Eta hor argazki bat ikusten dugu hor eta hori zer da. Hori kafea da. Zergatik jartzen dut hor kafearen argazkia. Hemen historia bat dago. Kafea negozio handia zen, eta latifundista batzuk landatu nahi zuten lur guztietan kafea, eta hortarako estogo egiten zuten. Urte hartan, nahuatelazko hiztun gehienak akabatutzen zituzten. Eta geroztik ere, egoera ez da askoz hobetu indigenentzat, marginazio egoeran egon dira, 20. mendean zehar. Eta geroztik, pipilek ez dute erabiltzen beren herriaren jaskera, eta askok utzi egin zioten nahuatelaz mintzatzea. Gaur egun gaztek ez dakite nahuatelaz. Zar askok ez da ere. Eta orain, guazen ikustera, zer egoeretan gauden. Hemen jarri ditudan argazkietan, ikusten duguna, pixka bat esan duranaren kontra doa ez. Hemen ikusten ditugu ume batzuk jaskera tradizionaletan eta jende gaztea. Nahuatelazko kamisetekin. Honek zer esan nahi du. Hasi direla gauza batzuk gertatzen, baina oso berriki, eta
horretaz, hasteko ikus dezagun zer pentsatzen duen gizontzar batek. Eugeniok, esaten du, ¿cómo crees que me siento de ver que el nahuate se queda en las gatas más jóvenes? Hoy ya me puedo morir tranquilo. Orduan, norbaitek esaten badu, eske haiek ez dute nahi beren nortasuna, ahaztu dute berdin zaie, bakarrik interesatzen zaie, jatea eta kontuz. Nik ez da sinisten hori. Orduan, azken bostu da marrutiotan, ez egiten ari gara oso denbora motza. Nagotelaren bere eskurapenerako herri mugimendu berri baten hasiera ikusten ari gara. Mural hau egin dute azken urte parean, nahuatelazko hiztun gehienak dituen herrian, eta han paretan jarri dute. Nahuat sutsi gisa, esan nahi du, nahuatela loratzen ari da, loretan dago. Orduan, mugimendu berri hau, nolakoa da, perfila, daukan perfila ez da ohiko perfila horrelako mugimenduentzat, batez ere Ameriketan. Zergatik, pertsona gazteek dute protagonismoa. Tipikoki gazteak dira, hirikoak, eskolatuak eta aktivistak. Neskak eta mutilak ez bakarrik gizonak lehen egon da, arazo bat, gizarte tradizioa askotan bezala, emakumeak bigarren lerroan egotea, baina hemen neskak eta mutilak daude. Nahuatela ikasten dute, eta hori funtsezkoa da, gauza bat da, alde gaude eta pena ematen digu ez. Ikasi egin behar da hizkuntza bat bere eskuratu nahi bat dugu, eta ikasten ari dira bat. Medio sozialetan dabiltza, kontzientzia soziala daukate, notasuna lantzen dute eta jarrera herrikoia daukate. Hori izan, nire ustez hori da mugimendu honen perfila, hitz gutxitan. Adibidez, azken bizpahiru urtetan sortu den mugimendu hau, deitzen dela kolektibo Zungeherat. Zungeheratek esan nahi du haizeburu. Zer da hori, eroa. Eta orduan hori da, beraien izena, beren buruari etxaten diote eroak. Zer egiten ari dira, gauz asko adibidez, nahuatela ikasteko eskolak egin, ekintza kultural desberdinak, txangoak, hiriburu